€29 bakarrik ordainduta, eta bi wifi mesh amplifikadore adimendun barne. Nafarroako gobernuak aurrekontuak izango ditu 2022 urtean ere. Maria Txibiteren gobernuak aurrekontu proiektua aurrera atera ahalko du hirugarrenez, Euskal Herria Bildurekin sinatutako itunari esker. Trukean hainbat zuzenketa jasoko ditu aurrekontuen testuak, gizarte lehentasunak aintzat hartuta. Guztira 10 milioi euro gehiago inbertituko ditu gobernuak akordio honen bitartez. Gaur bertan helduko dira aurrekontuak Nafarroako parlamentura. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara. Informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Azaroaren 8 da gaur, astelena da, eta astelen oro legez Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua Bilbon batu da, eta azken aldian dituen aldarrikapenetako bat izan da Kutxabankek bulego guztiak irekitzea, Aiara de Urreta. Aiara da, pentsio publikoak defendatzeko gainera eta Espainiako gobernuak iragarritako lege proiektuaren kontra manifestazioa deitu dute azaroaren 13ako pentsiodunek Euskal Herriko hiriburuetan, baita Espainiako estatuko hainbat herritan ere. Izan ere Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak ohartarazi du lege proiektuak 2011ko eta 2013ko pentsioen erreformen murrizketei eustea duela helburu. Horrela mugimenduak eskatu die gobernuari Kongresuko talde politikoei zein Euskal Herriko erakundei lege proiektua bazteruzteko. Izan ere hurrengo asteetan bozkatuko baita Espainiako Kongresuan. Hala larunbatean pentsiodunen aldarriek berriz ere kaleak hartuko dituzte eta pentsiodunen aldarriek kaleetan entzungo dira. Gainera Jon Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak azaldu du besteak beste Euskal Herriko eskubide sozialen karta osatzen duten sindikatuek eta eragileek manifestazioarekin bat egin dutela. Ez dugu bakarrik gu parte hartuko, hau da pentsioduna. Baizik eta Euskal Herriko gehiengo sindikala babesa eman digu eta sindikatu hori ez guztiez gain, CNT, CGT, Bilgune Feminista, Ernai eta beste kolektibo gazteak. Bestalde, Aiara, PCBko enpresa batzordea agerraldia egiten ari da momentu honetan, Eusko Jaurlaritzako industria zuzendariarekin bildu ostean. Zein da azken berria? Horrela da, oraindik bileran jarraitzen dute, oraindik bilera ez da amaitu, izan ere PCB-ITPko enpresa batzordea, Eusko Jaurlaritzako industria zuzendaria, Ana Camacho eta Espritaldeko zuzendaria, Laura Izagirre bilduta daude momentu honetan. Bilera informazioa partekatzeko izan da. Bien bitartean beharginak egiten ari dira Esprit egoitzaren atarian eta bileraren emaitzen zain daude. Izan ere Eusko Jaurlaritzak enpresa diru publikoz bultzatuko duen arren, langileek salute lakuaren erantzuneza behargin kaleratuen inguruan. Jarraituko dugu bilera horrek zer ematen duen eta bitartean ere asteburura begira jarri behar gara, izan ere larun batean Bilboko kaleak hartu zituen aldarria izan zen Euskal Eskola Publikoaren aldekoa. Aiara da, larun batean manifestazioa deitu zuen Euskal Eskolaz Arro plataformak eta Bilboko kaleetan manifestazioa egin zuen eskola publiko bakarra, euskalduna eta inklusiboa aldarrikatzeko. Hainbat lagunek manifestazio egin zuten Euskal Eskola bakarra, publikoa, euskalduna eta inklusiboa aldarrikatzeko Bilboko kaleetatik larun batean.
Horrez gain eskola publikoarentzat administrazioaren lehentasun osoa ere eskatu zuten. Euskal Eskola Publikoa Sarro plataformaren deialdiak eragile, sindikatu eta talde askoren babesa jaso zuen. Halaber, 127 ikastetxe, haurreskola eta guraso talde atxikitu ziren protestara. Gainera, EH Bilduren eta Elkarrekin Podemosen ordezkari bana mobilizazioan izan ziren. Hala, bukaerako ekitaldian egungo eredu dualak, publikoa eta pribatua itundua uztartzen dituenak, bi mailako ikasleak sortzen dituela salatu zuen plataformak. Eta eskola pribatuei segregazio eta gizarte haustura bultzatzen duela leporatu zien. Eskerrik asko Aiara de Urreta Bilbotik. Agur. Eta bitartean, aste erabakigarria hasi da gaurkoan Glasgow klima larrialdiari aurre egiteko neurriak hartzeko. Ildo honetan, Euskadik eta Nafarroak ekintza klimatikoaren inguruko konpromisoak aurkeztu dituzte Glasgowko COP26 klimaren konferentzian. Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumenerako sailburuak Arantxa Tapiak Euskadik etorkizuneko energia garbien sorreraren alde egindako apustua aurkeztu du. Baita Net Zero Supercluster industrialaren ekimena aurkeztu ere. Hondakinen esparruan, 2030 urterako 50%ean murriztu nahi dituzte estatu eta eskualdetako zabortegietara doazen hondakin organikoak eta horretarako ekonomia zirkularrak garatu nahi dituzte. Arantxa Tapia, ingurumen sailburua. Beraz, Euskadi hautatu dute gure industria sarea dugulako eta gure estrategiak, bai energia berriztagarrietan, batez ere eolikoetan, bai onshore eta offshore garrantzitsua delako eta hori aurkezten dugu, eta baita ere energiaren estrategia zein izango dan eta nola lagunduko dion baita ere berriztagarriei. Eta guzti honek dauka zerrikusia hain zuzen ere transizio hori energetiko hori benetan egin behar baldin badugu, egin behar dugu apostu sendoa eginez, baina denborak neurtuz, pasa behar dugu, dagoeneko daukagun eredutikan, beste eredu berriztagarri batetara, eta horrek suposatzen du aldaketa handiak egin behar diala, inbertsio handiak egin behar diala, eta nolabait gaur egun bizi dugun gauza potente batei ere aurre egin behar digula. Hau da, gasaren prezioak eta energiaren prezioak zer eragin daukan gure herrien eta gure industrian. Eta guzti honek dauka transizio energetikoarekin zerrikusia, eta nik uste dut denborak eta epeak ondo neurtu behar ditugula transizio era egokian egin ahal izateko. Era berean goi bilara ospatzen den bitartean, milaka lagun izan dira Glasgow protestan klima larrialdiari aurre egiteko trantsizio justua eskatzen. Indigenak martxaren buruan zirela justizia klimatikoa eta soziala aldarrikatu dute. 1.000 pertsona baino gehiago elkartu dira antolatzaileen arabera. Klima larrialdiari aurre egiteko sistema aldatu behar dela ohartarazi dute. Tartean, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea den Mikel Otero izan zen protestan. Bloke desberdina daude, indigenen blokea, justizia klimatikoarena, bloke independentista eta beste hainbat bloke, eta helburua azken finean da presio nahikoa sartzea, goi gailurrean bilduko diren agintariei presioa sartzeko, behingoz aldaketa klimatikoari aurre egiteko neurriak benetazkoak hartu ditzatela esateko, ezta? Ez orain arte ikusi ditugun konpromiso hutsalak bezala. Gauza asko daude konpontzeko. Alde batetik mitigazioari aurre egiteko diru nahikoa eta konpromiso nahikoa etzaio jarri eta jarri behartzaio egokitzapenean berdin gertatzen da, eta ipar-hego arrakala, hau da justizia klimatikoaren bitartez egin behar da. Hortaz gain, Parisko akordioan onartutako arauak eta garatu behar dira, eta hor badago emisioen inguruko, merkataritzaren inguruko gatazka handi bat, eta hor ere eskua sartu behar da. Eta gurean, Donostian, surf artifizial eremu bat egiteko proiektuaren arira Euskal Herria Bilduk Donostiako udalari zuzendu zaio. Koalizioaren arabera, proiektua erabateko arduragabekeria da, biodibertsitatea eta natur eremuak babesteko itun guztien aurka doalako. Reyes Carrere koalizioak udalean duen bozeramaileak esan du, ezin dela ulertu udal gobernuak natur eremu batean surf parke bat eraikitzeko asmoa edukitzea, larrialdi klimatiko egoeran. Eta beste gai batzuei helduta urtarrilaren 8 deitu du sare herritarrak manifestaziora. Elkarbizitzarako, bakerako, etxerako bidean izango du leloa mobilizazioak. Begoatxa, sareko bozeramaileak.
Aurten milaka eta milaka pertsona biltzea espero dugu elkarbizitzarako, bakerako, etxerako bidean, lemapean. Lelo honekin adierazi nahi duguna zera da, bizikidetzarako eta bakerako bidea egiten ari garela. Etxerako bidea egiten ari garela. Hala egiten ari garela uste dugulako. Argi dugulako orain arte eman ditugun urrats guztiak beste pausu bat direla bide horretan. Bizikidetza ezinezkoa delako euskal preso politikoei aplikatzen zaien salbuespen legeriak eragindako eskubide urraketa desagertzen ez bada. Eta etxerako bidea egiteko espetxe politikan hain beharrezkoa den erabateko aldaketa sustatzeko funtsezkoa delako bizikidetzaren eta bakearen bidean aurrera egitea. Biak ala biak elkar lotuta baitoaz. Elkarrekin gaude bide horretan aurrera egin nahi dugun guztiak. Sufrimendua desagerretarazi nahi dugun guztiak. Eskubideen urraketa behin betiko amaitzea nahi dugun guztiak. Eta konfrontazioaren aroa atzean utzi nahi dugun guztiak. Oier Oa Euskal preso oia Parisko auzitegitik igaroko da gaur lurralde debekua ez errespetatzeagatik. Joan den azaroaren 25ean atxilotu zuen Frantziako poliziak. 2015ean jarri zioten lurralde debekua ez errespetatzeagatik atxilotu zuten. Aspaldian ofizialki bizi normala bazeraman ere bere familiarekin. Lurralde debeku hori kentzeko galdegin du eta gaur igaroko da Parisko auzitegiaren aurretik. Gure esku dago plataformak urratsak eskatu ditu erabakitzeko eskubidea lege bihurtzeko. Euskal Legebiltzarreko bi indar politikoen artean erabakitzeko eskubidea legeztatzeko akordioa egin zutela eta horietatik urrundu ez daitezen eskatu du plataformak. Herritarren artean erabakitzeko eskubidea akordio zabala dela gogorarazi du eta maila politikoan hala izan behar duela. Era berean, erreferendumaren aldeko sinadurak biltzen jarraituko du plataformak abenduaren 31 arte. Motivazio politikoko indarkeriek eragindako biktima guztiak aitortzeko konpromisoa hartu du Foro Sozialak. Urtebeteko gogo eta prozesua jaso dute argitaratu berri duten liburuan. Besteak beste, Ernesto Samper, Kolonbiako presidente ohiak hartu du parte. Eta osasun arloari begira, Osakidetzak gaur hasiko du, Janssen txertoa hartu dutenei errefortzu dosia hartzeko zitak ematen. Modernarena edo Pfizerrena hartuko dute Janssen hartu zuten horiek. Araba, Bizkai eta Gipuzkoan egunero 200 positibo inguru izan direla jakinarazi du Sagarduik bestalde. Jaurlaritzak gainera ez du baztertzen Gabonetan neurri murriztaile gehiago ezartzea egoerak okerrera ekin ez gero. Eta iparraldean lehen hezkuntzako ikasleek musukoa jantzi beharko dute berriro ere, gaurtik aurrera, azken egunetan kutsatzen kopuruak goraka egin baitu. Eta osasunari buruzari garela, indarkeria obstetrikoari buruz hitz egin behar dugu gaurkoan. Haurdunaldian, erditzerakoan edota erditze ostean emakumeek jasatzen duten indarkeria mota da, tratu txarrei edota praktika desegokiei dagokionean. Indarkeria mota isila da, naiz eta geroz eta gehiago hitz egiten ari den honi buruz. Estitzu Fernandez psikologoa da, eta osasun mental perinatalean aditua baita ere, eta indarkeria mota hori jasan duten emakumeen testigantzak biltzen ari da gaur egun. Eguerdion, Estitzu? Baita zurire. Ze motatako jarrerez lehenik eta behin hitz egiten dugu biolentzia obstetrikoari buruzari garenean? Bueno, egin dezakegu banaketa bat, ez? Da aipatu dezakegu alde batetik indarkeria fisikoa, ez? Eta hor sartuko lirateke gehiegizko medikalizazioa eta prozesu naturalen patologizazioa, adibidez episiotomia sistemikoak, hau da perinea mozea sistematikoki, edo beharrezkoa ez denean zesareak egitea, edo Hamilton maniobra, mintzak banatzea, ordunaldiaren azkeneko astean, sistematikoki, poltsa puskatzea ere rutinaz, ez? Adibidez. Horretaz aparte, indarkeria fisikoa
fisikoaren barruan egongo litzateke ere arrazoirik gabe ama eta umea banatzea, baita ere ama eta bere bikotekidea edo konfiantzazko pertsona, orain adibidez pandemiarekin desiente gertatu dena, bizitetara ez joan alizatea konfiantzazko pertsonarekin, dakigunean horrek ze segurtasun eta ze importantzia duen emakumearentzako, ordun dagoen emakumearentzako, berdin zesarea eta gero umea eta ama banatzea, dakigunean horrek ze ondorio dituen amarentzat eta bereziki umearentzat, praktika fisikoien barruan egongo litzateke baita ere praktika zaharkituak erabiltzea, adibidez Kristeler maniobra emakumearen gainean jarri eta hankarekin edo ukondoarekin umetoki gainean bultza egitea umea ateratzeko, dituenean ondorio oso kaltegarriak eta aspalditik dagoenean ja alde batera utzita, horrekin batera ez ematea edaten, emakumeak egarria baldin badu, ez uztea mugitzen emakumeari, derrigor etzanda litotomia posturan erditu behar izatea, evidentziaren kontrako praktikak hauek guztiak, baita ere ez hartatzea, analgesia ez eskaintzea mina duenean, edo emakumeak zerbait eskatu eta kasurik ez egitea, hori egongo litzateke violentzia edo indarkeria fisikoaren barrua, baina badago indarkeria psikologikoa ere, eta hor sartuko lirateke gehiago autonomia printzipioa ez errespetatzea, adibidez emakumeari ez ematea informaziorik egiten ari zaion horren inguruan, bere onespenik gabe jardutea, ere bai, episiotomia bat egitea aipatu gabe ere, ez dia informazioa eman, baizik eta aipatu gabe ere episiotomia egin behar diotela, edo mintzak banatzea, Hamilton maniobra egitea, berdin bere erabakiak ez errespetatzea, informatuta ere, eta ondo informatuta ere, eta esan da ere zer egin behar dioten, emakumeak eskubidea du esateko adibidez ez duela indukzio bat nahi. Ez duela nahi bere erditzea abiaraztea, eta batzutan egiten da bere konsentimentuaren kontra. Ez orduan hori izango litzateke indarkeria psikologikoaren zati bat, baina ez hori bakarrik, baita ere intimitatearen eta pribatutasunaren kontra egitea, adibidez jendea sartzea erditze gelan aurkeztu gabe, norden jakin gabe, konfidentzialtasuna ez errespetatzea, eta azkenik egongo lirateke tratu txarrak, tratu iraingarri eta humiliagarriak, ez? Adibidez, gurasokeriaz tratatzea, ez deitzea gure izenez, maitea, polita, begira matxo hau, nola kejatzen den, objektu bihurtzea, ez deitzea gure izenez, esan dudan bezala, baina adibidez jartzea gure kartzeltxoan ez ditzu forceps edo zesarea egin dioten emakume hori. Izan liteke mehatxuak ere, edo bultzatzen duzu, edo atera inberko dizut, edo okerrago izango da, edo orain hartzen duzu epidurala, edo gero ez da egongo. Ez hori izango litzateke ere, baita ere, tratu iraingarri eta humilagarriaren barruan, burla misoginoak, matxistak, badago zerrenda luze bat, eta bi indarkeria horiek egongo lirateke, praktika horiek guztiak. Zerrendatu dituzune praktika guzti horiek, esan gabe doa ez, zelako ondorioak dituzten gero, bai fisikoki eta bai psikologikoki ere, emakumearengan eta baita ere umearengan, ez, kasu batzuetan. Hala ere, esan dugu zarreran, nolabait, violentzia isila dela, nahiz eta geroz eta gehiago hitz egiten ari den honen gainean, hala ere, praktika guzti hauek pentsatzen duguna baino ohikoagoak dira? Kontua da, bi indarkeria horiez gain, fisiko eta psikologikoaz gain dagoela indarkeria simboliko bat ere. Botere harreman badago profesional eta emakumearen artean, eta profesionala bera ere ez da konturatzen indarkeria erabiltzen ari denek gehienetan. Da tratu bat oso normalizatuta dagoena, bere ikasketetan horrela ikasi du, horrela egiten da, eta ez da konturatzen. Eta emakumeak ere uste du bere hobe beharrez hori dena egin diezaioketela. Orduan dago indarkeria simboliko bat, ez? Orduan konturatzea hor indarkeria dagola zaila da, oso ikustezina da, ez? Baina hain dago normalizatuta, egiten dela. Datu bat emango dizut adibidez, azkeneko ikerketek Espainiar Estatuan erakutsi dute, 10-etik, 25-etik 35-era, emakumeen 25-etik 35-era, esaten duela, bere erditza traumatikoa izan dela. Pentsa, ze kopururi buruzari garen. Eta batzutan, indarkeria ematen da, adibidez informatzen ez gaituztenean, praktika bat egiten diguten informatu gabe hori indarkeria da, eta igual horrek ez du ondorio traumatikorik. Gertaliteke violentzia eta ez gelditzea ondorio traumatikoak, baina traumatikoa dela esaten dute 25-etik 35-era, pentsa orduan ze kopururi buruzari garen.
Bai, gainera, aipatu duzun bezalaxe, ez, testigantza batzuk irakurrita, agerian gelditzen da praktika hauek eramaten direla, oso sargaurri diren momentu batean, ez da? Baita ere, agian ez oso kontziente dauden momentu batean, zendagaien efektupean, esaterako, eta barrez, beraz, praktika guzti hauei aurre egiteko, haurdunaldi traumatiko bat izatea ekiditeko, zein izango litzateke bidea, ez dago bakarrik emakumeen eskuetan, ez da? Instituzioetatik ere lan bat egin beharko litzateke. Hombre, emakumearen esku, esango nuke, ez duela inongo ardurarik. Eragiten den indarkeria obstetrikoaren inguruan emakumeak ez du inongo ardurarik. Emakumea ondo tratatu behar da. Bere haurdunaldian, bere erditzean eta erdi ondoan. Eta evidentzia zientifikoak erraten dituen praktikei jarraitu behar zaie, ez? Orduan, eta bereziki, bere desioak errespetatu egin behar dira. Bertze edozein praktika hospitalario medikoan bezala, eskubidea dugu gure desio eta gure beharrak errespetatzekoa haurdunaldian, erditzean eta erdi ondoan. Dena den zuk aipatu duzun gauzetako bat oso importantea da, eta da ulertzea zer den erditze fisiologiko bat. Esku hartu gabeko erditze batean emakumea dago oso momentu berezian. Bere garuna eraldatu da erabat haurdunaldi osoan eta bereziki erditzean. Eraldatu esaten dugunean, esan nahi dugu sistema limbikoa, emozioena eta zentzumenena dagoela oso amplifikatuta. Hau da, zentzumenetatik iristen zaion informazio guztia eta emozioetatik iristen zaio oso amplifikatuta. Horrek esan nahi du, gu ginekologoarenean gaudenean eta norbaitek atea irekitzen badu eta uzten bagaitu hor agerian denon aurrean, desde luego ez da atxekina, baina ez du zertan izan traumatikoa. Baina bai haurdun edo erditzear gaudenean. Orduan bai, ze garuna dago gure bizitzako momentu berezienetako batean. Orduan, hori ulertza importantea da momentu oso zaurgarria, hor gertatzen dena gelditzen da memorian grabatuta, eta eragiten du amaren erdiondoko ahalduntzean ere. Atera zaitezke erditzetik oso ahaldunduta, errespetatu baldin bazaituzte, edo atera zaitezke txikituta. Erditze traumatiko batekin. Orduan, hor dago aldea. Ez da inbeste botikak dituzun edo ez, baizik eta erditzea bereziki momentu oso berezia da, oso garuna erabat aldatuta dago. Orduan, hori ulertza importantea da. Eta orduan, zer egin beharko litzateken? Hasteko hori errespetatu. Momentu hori eta egoera endorfinez eta oxitozinaz betetako egoera berezi hori muturreraino errespetatu. Eta hortan formatu egin beharko lirateke profesionalak, noski, euren lan baldintzak ere ikusi beharko lirateke zein diren, profesionalen zaintza plan bat ere egin beharko litzateke, ze daude ere egoera, beraien osasun mentalari erreparatzen etzaiela, programak, hor badaude neurri batzuk har daitezkenak, baina lehenengo neurria da, osasun profesionalen osasun mentalari erreparatzea, beraiek zaintzea, beraiek formatzea, eta horrekin lotuta emakumearen egoera mental hori horren berezia dena haurdunaldian ulertzea eta zaintzea, neuropsikologia hori zaintzea. Ez ditu, Fernandez, ezkerrik asko gako guzti hauek emateagatik, bide luzea egiteko, indarkeria obstetritikoari aurre egiteko, baina joango gara pixkanaka horretan. Ezkerrik asko gurean izateagatik. Bale, zuei. Eta jakin ezazue, gehiago jakin nahi izan ez gero, gai honi buru, ez ditu Fernandez bera, egongo dela Bilboko Ika Ateneoan, azaroaren 9an honi buruzko hitzaldi bat ematen. Eta ikusentzunezkoei buruz, ere hitz egingo dugu gaurkoan, izan ere datozen asteetan film sozial batzuk estreinatuko baitira zinema aretoetan. Horietako bat da Volante baten historia dokumentala, bidea egiten jarraitzen du dokumentalak, eta aretoetan estreinatuko da, zuzen azaroaren 19an. Aurretik, Bilboko Zinebi jaialdian aurkeztuko dute hilaren 13an, eta baita ere Madrilgo eta Iruñeko Golem zinemetan egongo da ikusgai, azaroaren 17an eta 18an urren. Horixe Volante baten historiari dagokiona, eta bestetik Javi Julioren Aitamari film luzea abenduaren 3an estreinatuko da zinema aretoetan, Atera Films banaketarekin. Gaur Iruñan izango da ala ere ikusgai, Golem Baiona zinemetan, IPES Fundazioak antolatutako zinema mundua eta giza eskubideen 16. erakustaldian, eta hain zuzen film honi buruz hitz egiteko dugu pantailaren bestaldean Izaskun Arriaran. Aitamarin lan egiten duen erizaina da bera, eguerdion, ongi etorri. Kaixo, eguerdion. Ongi ezagutzen duzu ez da, Aitamari erreskate ontzian egiten den lan garrantzitsu hori, gainera baita ere filmean ateratzen zara, zer kontatuko da film horretan?
Bueno, filme horretan pixkate 3 ataletan ikusiko zue banatuta, historia ez, pixkatxo bat nola sortu zen ideia, Aitamari erosi, eraldatu eta gure helburua zein den prestatzeko itsasontzia. Gero pixkat horre erdian, urtebete egon ginen geratuta, burokraziak eta exigentzia horiek ez, paralizatu ginduen urtebete ez, permisoak ziela eta beste, eta ikusiko ze pixkat ze zailtasun eragiten dauen guzti horrek eta nola bideratzen den dana. Eta gero azkenengo ataldien, pixkate oinarritzen da gehiago erreskatean bertan, ez? Erreskatea ikusiko, nola eramaten den, behin erreskatatuta itsasontzian nola kudeatzen den, eta pixkate eurar bizipenape bai gerturatuko dizkizuegu. Eta zein ikuspegitik egongo da landuta luzemetrai hau? Migratzaileen testigantzak ere jasoko dira bertan? Bai. Pixkatxo bat da hori, ez? Lehenengo atalien ikusiko zue, eta gura pixkatorre auzolanan garrantzia hori, ez? Lan talde batek nola aurrera eraman leiken alako proiektu bat, ez aia iruditu horren hasieran. Bigarren aldian hori ez, pixkat ikusiko gehiago zentzu horretan, eta hirugarrenien zein den egoera Mediterranean, zer ari den gertatzen hor egunero, zelan giza eskubide guztiak urratzen ditugun egunero, eta pixkat beraien bizipenak ere ikusi zer infernu bizi dauen beraiek Libian, zeatik animatzen dien itsasoratzen, eta ze bizipen daukienan, benetan gogorrak diezela ikusiko hitzetan. Tamalez gaurkotasunez beteriko gaia, gerratik hasita edota beraien herrialdetatik hasita lur hartzen duten arte. Azken asteetan ere ikusi ditugu, zenolako zailtasunak izaten dituen Aitamari erreskate ontzi bat bezalako ontzi batek, batez ere lurra hartzeko baimen hori heltzen edo ez heltzen den bitartean egiten den itxaronaldi luze hori, eta gero baita ere lur hartzerakoan zenolako egoerak jasaten dituzten migratzaile guzti hauek, ez? Eta guzti hau gainera baita ere hausnarketara eramaten gaitu voluntarioak, zu bezalako voluntarioak bezalakoak egongo ez balira, agian egoera bestelakoa izango litzatekeela, ez? Zenolako hausnarketa ere eramaten gaitu honek? Nik uste guke voluntario moduen edo erakunde moduen gehien bat nahi gauela izatie guztion begiak, ez? Gerturatzea guztioi zer gertatzen ari den, eta laguntzea salatzen, ez? Hau ezin dela onartu. Ezin dela onartu pertsona batzuk horretara bideratzea, ez? Eta egunero hainbat heriotz eta ez dakigun zenbait heriotz gertatzen aritzea eta beste kaldera behiratu, ez? Horretik, gu hor gauzen bitartean zuengana ekarri, ez? Berri horiek zer gertatzen ari den, eta danon artien bintzet pixkat hausnartzeko, ez? Eta, gure gaineti daudenak pixkat ideia zero aldatzen dauen gerturatzen, danon iritzia, ez? Gai honekiko bebai, ez? Mezu horrekin geldituko gara beraz izaskun Arriaran, eskerrik asko gurean izateagatik. Zeuei mila esker. Eta esan dakoa, abenduaren 3an estrenatuko da Aitamari film hura. Eta gaitz aldatuta Jokoteknia jardunaldien 4. edizioaren berri emango digu Iker Aginaga lankideak. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan Inigo Martinez Zaton, elkarrekin Podemos, iuko legebiltzarkidea elkarrizketatuko dugu. Orain arte. Jokoteknia jardunaldien 4. edizioa ospatu dute Gamerauntzi elkarteak eta Azkue Fundazioak Bilboko Euskararen etxean. Bideo-jokoen inguruko euskarazko jardunaldia da Jokoteknia eta urteotan sektore horretako euskal komunitatea sortu eta indartzeko lanean ari dira antolatzaileak. Larun batean, han izan zen Amaika Telebista eta Jordana Kasuso Azkue Fundazioko zuzendariak eman ditu jardunaldiaren inguruko azalpenak. Gure ustez, badu bere garrantzia, oso kontziente garelako bideojokoetaz hitz egiteko alkartzen garenean edo alkartzen direnean, sarritan gure hizkuntza euskara bazter batean geratzen dela. Hau da, eztabaida edo topagaleku horiek gazteleraz edo ingelesez egiten direla. Horregaitik, hain da garrantzitsua guretzako topaleku espazio bat sortzea non bideo-joko zaleak, garatzaileak, bideo-joko gintza ikasten ari diren ikasleak elkartzen diren
alkar ezagutzen duten eta komunitatea sendotzen duten. Laugarren ediziorako euskara bezala bideojokoen sektorean baztertuta dauden beste hizkuntza gutxituen esperientzia biltzea izan du helburu jokotekniak. Hala, katalana, bretoiera edo galestarra bizi duten egoera islatu du jardunaldiak zenbait adituren bitartez. Aurtengo edizioaren lanlerroa edo ideia nagusia izan da begirada Euskal Herritik kanpo jartzea eta beste errealitate, beste lurralde batzuetara hurbildu gara, bertan hizkuntza gutxituak dituzten lurraldeetara, eta beraien esperientzia entzuten ari gara. Haiengandik ikasten ari gara zeintzuk diren haien erronkak, haien hizkuntza bideojoko gintzarekin uztartzerakoan. Eta guretzako ispilu eta adibide oso interesgarri eta aberasgarriak dira. Urtero bezala sektorean ikasten ari diren gazteen mahainguru batek itxi du ekitaldia. Sorburutik du jokotekniak emakumeen ahotsa biltzeko helburua, sektorean gutxiengoa direla jakitun. Horregatik, hala adituen artean nola ikasleen artean ere, emakumeak hautatzen saiatzen dira hizlari izateko. Askotan aurreiritzi asko dago bideojokoen munduaren inguruan eta bai da egia zifrak adierazten dutela errealitate hori oso maskulinoa dela, ez? Gizonak nagusi direla arlo horretan ere bai. Baina ezin dugu ahaztu emakumeen presentzia ere badagoela eta hori bisibilizatu edo ikustera eman nahi dugu. Beti zaintzen dugu asko parte hartzaileen artean oreka hori, genero oreka hori. Gainera, gure jardunaldiak beti bukatzen dute, adituen parte hartzea badago ere, beti bukatzen dute Bizkaian errotuta dauden 3 ikastetxe edo hezkuntza zentroko ikasleen mahainguru batekin. Eta hor oso interesgarria da ikasle diren emakumeen ahotsak entzutea. Eta zorionez, ez urte guztietan, baina hori lortu izan dugu. Etorkizuneko garatzaile izango diren emakume horien ahotsak entzutea. Bestalde, iragarri dutenez aurreneko 3 urteetan bildutako solasaldien emaitza liburu formatuan emango du jokotekniak aurten eta Bizkaiko udal liburutegietan jarriko dute herritarren esku. Jokotekniak beraz, bideojokoen sektorea euskalduntzen jarraituko du. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Iñigo Martínez Zaton, Elkarrekin Podemos iuren legebiltzarkidea. Eguerdion eta ongi etorria Maika Telebistara. Kaixo, eskerrik asko. Lehenik eta behin asteburura begira jarriko gara, larun batera hain zuzen, izan ere Euskal Eskola Publikoaren aldeko mobilizazioa izan zen Bilbon, eta baita Elkarrekin Podemos iuren bertan egon zineten, ezin izan zen mobilizazio horren garrantzia zuentzako. Bueno, ezinbesteko garrantzia dauka, justo gainera ostiralean eratu zen Eusko Legebiltzarrean hezkuntza sistema birmoldatzeko ponentzia, sortu zen ostirale, eta justo larun batean hezkuntza publikoaren aldeko manifestazioa burdu zen, manifestazioa arrakasta handia izan zuen, 3 lurraldeetako hainbat eta hainbat pertsona bildu ginen hor Bilboko kaleetan, eta hezkuntza publikoaren hizkuntza publiko ardatza izan behar dela hezkuntza sisteman, euskalduntze prozesuan eta baita ere inklusioan gauza horiek aldarrikatu ziren Bilboko kaleetan eta horregatik ere bai gehitu ginen manifestazio horretara bai. Hezkuntzaren aferari heltzeko Euskal Herria Bilduk proposamen bate jarri dugu mahai gainean, dezentralizazioan oinarritutako sare publiko bateratu baten alde, nolabait itunpekoak eta sare publikoaren arteko dikotomia hori hausteko nahian, zer iruditzen zaizue? Bueno, hainbat eta hainbat gauza jorratzen dira dokumentu horretan, gure hauteskunde programan txetatu da ditugu gure proposamenak hezkuntza sistemaren inguruan, eta beste batzuk egingo ditugu hurrengo asteetan ponentzian entzuten dugun gauzekin, eta baita ere
seguru asko urtarrilera bukaeran aurkeztuko dugu gure hezkuntza sistemari buruzko proposamena, eta EH Bilduren proposamenean zenbat gauza gustatzen zaizkigu eta beste zenbat gauza ez. Hain zuzen ere, dikotomia hori bukatzeko bilatu duten sistema, ez azken finean, guretzat ez da berdina zentro bat titulartasun publikoa daukana edo itunpeko titulartasuna baldin badauka. Hau, osasun sisteman oso argi ikusten dugu. Eta gainera, zuen egoitzatik oso gertu. IMQ titulartasun pribatuko zentro hospitalario bat da, eta Basurtoko ospitalea ospital publikoa da. Eta hori da, eta osasun munduan oso argi ikusten den moduan, guk hezkuntza sistema munduan ere bai horrela ikusten dugu. Eta zein da Elkarrekin Podemos iuren proposamena bide horretan, itunpekoekin zer egin behar da? Bueno, gure Euskadi, etorkizuneko Euskadi, amesten dugun Euskadi, sare publiko bakar bat existituko zen. Eta orain zer egin behar dugu, itunpeko eskolekin, itun bat lortu, publifikazioaren bidean. Publifikazio hori ezin da derrigorrez egin, prozesu voluntario bat izan behar da, epe ertain eta luzera begira, eta batez ere hezkuntza sistemaren onura begiratzen duen itun bat euskararen garapenari, inklusioaren garapenari, eta beste hainbat arazo soluzionatu behar ditun itun bati begira. Eta hau, guretzat ez da publiko da itunpekotuen arteko borroka bat, azkenean guretzat eta gure importatzen zaiguna hezkuntza sistemaren garapena da. Eta, oraintxe bertan itunpeko eskolak existitzen dira, eta guk momentuan eta epe ertainerako eskatzen duguna da konpromesua, itunpeko zentroen konpromesua, inklusioarekin, euskararen garapenarekin eta hezkuntza sistemaren arrakastarekin. Eta orain, hainbat itunpeko eskolek ez dute aintzat hartzen euskal gizarteren aniztasuna. Sarritan baita ere, eztabaida honetan, kokatzen dira aurrez aurre Euskal Eskola publikoa eta itunpekoen artean gailentzen dira ikastolak, ez? Zuentzako, eztabaida termino hauetan ematea zuzena da? Bueno, a ber, eztabaida hemen behar da, segurazko termino oso anitzetan. Baina egia da, existitzen direla bi sare, eta Euskadin garela anomalia bat Europa mailan, eta daukagula 40% ia publikoa eta ia 40% itunpeko eskoletan. Gero, sareen barruan hainbat eta hainbat ezberdintasun daude bai eskola publikoan eta bai itunpeko eskoletan. Baina egia da, datuak ikusita, eta hau dira datu objektiboak, duela 3-4 aste argitaratu zen azkenengo txostena, nola eskola publikoa da gizarteren aniztasuna, behar bereziak dituzten ikasleak, klase basuko ikasleak eta baita ere migranteak hartzen edo era oso handi batean hartzen duena eskola publikoa dela. Eta baita ere, gehien eskaldatzen duen bizaren artean ikusten badugu eskola publikoa dela. Eta horrezatik esaten dugu, itunpeko eskolak existitzen diren bitartean, bete behar batzuk bete behar dituztela, orain dituzte, baina Eusko Jaurlaritzaren azken hamarkadetan garatu dituen politikak utzi die nahi dutena ia egitea, eta ez dute bereganatzen gure gizartearen aniztasuna, eta gizarte ikuspuntu batetik nik uste dut hori porrot bat dela. Eta euskararen alorrean, eskola publikoaren baitan zenolako hausnarketa egingo zenuke? Bueno, Euskal Eskola Publikoak da ikastolekin batera, noski, historikoki, baina 82tik aurrera batez ere gehien euskaldundu duen sistemak ahalbidetu du, adibidez, ikastolak ez duen tokietan euskera garatzea, eta ikastola batzuk ere bai eskola publikoan sartu ziren, ikastola asko sartu ziren 82ko prozesuaren ostean, eta arrakasta handia izan du, egia da, oraintze bertan, hiru eredua gaindituta dago leku guztietatik, baina bilatu behar dugu adostasun zabal bat, eredua modu zentral batean hartzen hori eraldatzeko.
hitz potoloetan hitz egiten da euskara murgiltze prozesu bati buruz. Hori zehaztu behar dugu, baina eta horretarako nik uste ere bai, talde eta hezkuntza komunitate oso zabal baten arteko adostasuna bilatu behar da etorkizuna begira. Egia da, D ereduan euskalduntze prozesua ematen dela, baina gero egia da patiotan edo kaleetan edo zeinbat tokitan gero euskararen erabilera handituz junda maila historiko batean, baina azkenengo urteotan bera egin du. Orduan, zeo zerbiatu behar dugu eta hezkuntza sistema ez da bakarrik horren ardurak hartu behar dituenak, gizartearen ardura da, baina horretan gure proposamenak egingo ditugu. Eta euskaraz ari garela, azkenaldian ere beste eztabaida bat piztu da, ez? Lan eskaintza publikoan euskaraz derrigor eskatzearen arira. Zein da Elkarrekin Podemos ziuren jarrera honen inguruan? Zaila da minutu batean horren inguruan erantzun konkretu bat ematea, baina azkenengo hamarkadetan euskararen erabileraren aurrera pausuak administrazio publikoan oso arrakastatsuak izan dira, baina kontutan izan behar dugu ere bai, pertsonekin lan egiten ari garela, eta prozesu horiek epe luzera begiratu behar ditugula. Eta nire ustez edo gure ustez eztabaida ez da euskara bai edo ez, euskara bai, noski, baina nola garatzen dugun administrazio publikoetan hori da egin behar dugun eztabaida. Euskara derrigorrezkoa izan behar dela? Bai, administrazio publikotara sartzeko, baina profilen sistema nola erabiltzen den ere bai, ondo kudeatu behar da, gainera gizarte kohesioa bilatu behar dugulako. Adibidez, langabeziaren tasak ikusten baditugu, hor ikusten dugu nola jakintza linguistikoen arabera nola ematen ari den ere arrakala handi bat, eta hori lortzeko ahalbidetu behar dugu langileak eta klase basuak euskara ikastea, ez bakarrik hezkuntza sisteman, hori gutxi gora bera guztiok daukagu aukera, baina hortik aurrera edo etorkinak etortzin direnean euskara oso garestia ikastea, adibidez Katalunian katalana ikastea doainik da, eta hemen guztiok dakigu, hezkuntza eskoletan daudenek tasa bat ordaintzen dute, nahiko normala, basua, baina euskaltegi batean ikasten duten pertsonek matrikula oso garestiak ordaintzen dute. Zergatik ez dugu bermatzen Eusko Jaurlaritzatik eta administrazio publiko guztietatik euskararen ikasketa doainik ematea, eta baita ere enpresa pribatuetan, ze hor egia da administrazio publikoan garapen handia eman dela, baina enpresa pribatuan, adibidez Bilbo handian, euskararen erabilpena oso txikia da. Orduan zergatik ez dugu ahalbidetzen ere bai, enpresa pribatuetan lan egiten duten pertsonek euskara ere doainik ikastea. Hori guretzat zentzu horretan jarri behar dugu indar guztia. Aurrekontuei buruz ere galdetuko dizugu. Eusko Legebiltzarrean aurkeztu ditu Eusko Jaurlaritzak datorren urterako aurrekontu horiek, historiako aurrekontu handienak beraien hitzetan, baina hala ere gaur egungoa baino ehuneko 0,5 baino handiagoa da, eta gastu sozialerako inbertsioa pixkatxo bat ere jaitsi da. Nola baloratzen duzue? Orain ari gara gure valorazioa eraikitzen, eta baita ere gure proposamenak eraikitzen, eta egia da esandakoa 2021 garren urteko aurrekontu finalaren oso antzekoa dela. Pasen urtean esaten genion Jaurlaritzari motz geratuko zela, eta azkenean denbora arrazoia eman digu, eta gehiago gastatu da. Eta egia da, gizarte politiketan ematen dela berekada bat, eta berekada hori konpensatzen modu batez, adibidez, segurtasun sailaren gorakadaekin, ehuneko 5,7, oker ez banabil, igotzen da segurtasun departamentuaren aurrekontua, eta gizarte politiketakoa jaisten da ia ehuneko 5 batean. Zenbaki potoloetan oso zaila da eztabaida ematea, baina adibidez gurik eskatzen gaituena, adibidez Osakidetzan 4.000 pertsona kaleratu dira momentu honetan, edo lanpoltsetara joan dira. 4.000 pertsona horiek egon dira urte eta erdi lehenengo lerroan COVID-aren kontrako borrokan, eta guk uste dugu 4.000 pertsona horiek oso baliagarriak izan halko zirela lehen arreta indartzeko edo osasun mentalaren sarea indartzeko, eta hori proposatuko dugu, edo ezberdintasun politiketan asko presumitzen du gobernuak egiten dituen gauzetaz, baina aurrekontua ikusten badugu berdintasun politikak bakarrik ehuneko 0,6 daukate.
Eta gu eskatzen duguna, zentzu horretan, adibidez, 2,5%-era igotzea berdintasun politikak hezkuntza alorrean berdina jarraitzen dute egiten, eta adibidez segregazioaren kontrako programa bat ez dago martxan jarrita, eta da gure hezkuntza sistema daukan arazo larrienetariko bat. Eta hainbat gauza, eta justu aste azkenan daukagu bilera Azpiazu sailburuarekin, eta horren inguruan gure proposamenak egingo ditugu. Bere zuzenketak egingo dituzuela aurreikusi daiteke adostasuna eman aurretik, ez? Bai, gure lehenengo analiziak egin ditugu, eta proposamenak pasaren urtean saiatu ginen aurrekontu hori negoziatzen, eta oso negoziazio askar bat izan zen, eta eseskoa jaso genuen gobernuaren partetik, eta gu beti gobernuaren proposamenak hobetzearen aldekoak gara, baina egia da ere bai, gehiengo absolutua daukatela eta egin dezaketela modu batez esan da nahi dutena. Orduan, ikusiko dugu ze jarrerarekin etortzen diren bilera horretara. Eta estatuko aurrekontuetara begira, Euskadira eta Nafarroara helduko den diru partidarik handiena, abiadura handiko trenaren zati izango da. Nola ikusten duzue? Partida handiena da gizarte segurantzak ordaintzen dituen pentsioak, langabezien dauden pertsonei kobratzen duten langabezi nomina hori, eta baita ere erteetan dauden pertsonen soldata hori da partida handiena Euskadirako, eta gero egia da, bigarren partida nagusiena abiadura handiko trenaren partida dela. Beti hor ez dugu inorri engainatzen, guri ez zaigu inoiz gustatu proiektu hori, baina azkenean aurrekontuetan txertatuta dago, eta bai gu EH Bildu eta EAJak babestuko ditugu eta EASOek babestuko ditugu aurrekontu horiek, eta gauza da hor zer egiten dugu hori ahalik eta hobekien kudeatzeko, eta azken egunotan beti esan dut hau, Eusko Jaurlaritzak eta PNV eta PSOEk asko hitz egiten dute abiadura handiko trenari buruz, baina adibidez ez dute ezer hitz egin Eusko Jaurlaritzaren 2022ko aurrekontu proiektuan Bilboko metroaren 4. eta 5. linearako ez dagoela ez da euro bat jarrita. Orduan, nik uste dut hori ere bai mahaigainatzea oso garrantzitsua dela, eta zentzu horretan gure proposamenak egingo ditugu ere bai, bi linea horietarako dirua egoteko. Estatuko aurrekontuetatik etorriko den diru horretan, HTari bideratuta, nabaritu duzu EAJaren eskua hor dagoela? Proiektua 1989tik okeres banago proiektatuta dago, ni garai horretan bi urte nituen, eta EAJ bai edo ez, ez dakit, proiektua egin behar da, zeren obraren 40% baino gehiago eginda dago, zer egin behar da proiektu horrekin, eta horrezatik dago dirua. EAJaren premia horretan, ikusiko dugu zuzenketa konkretuetan, orain egin dituzte zuzenketa batzuk eta negoziatuko dira Espainiako gobernua eta PNV-ren artean, eta ikusiko dugu zertan geratzen den, baina zentzu horretan ere bai oso kezkatuta gaude EAJak egin duen zuzenketa batekin. Zuzen ere, orain azkenengo urteotan daramaten karteleko biztanleek eskatzen FEBeko linea hobetu behar dela, maiztasunen artean oso urritza delako, zuzen ere, eta PNVek tranbia moduko bat sartu du aurrekontuetan, eta ere bai, guri gustatuko litzaiguke zuzenketa hori esateratzea, zeren behar dutena karteleko biztanleek tren linea on bat dela, eta ez beste ezer. Madrilen jarraituta, lan erreformari buruzko azken egunetan tirabirak ikusi ditugu, ez, gobernu koalizioaren artean, baina tirabirak dela eta atera tirabirak gain, terminoetan eta nahazmen ere egon da, ezta, baina hala ere azkenean badirudi aurrera eramango dutela indargabetze hori, hala ere oraintxe bertan ez dakit zein izan daitekeen oztoporik nagusiena, patronala agian? Patronala beti da oztopoa edo zer akordiorako, eta batez ere langileen mesedetara egiten den akordio baterako. Eta hor, argitu behar dituena, etengabe beraien ideiak alderdi sozialistaren buruak dira, hain ere arazoa Pedro Sánchez berak sortu zuen, Yolanda Díaz ministrak eta bere taldeak sindikatuekin eta enpresariekin batera zeramaten 8 hilabete negoziatzen eta zenbat puntu horregatuta zeuden edo daude hobeto esan da,
Eta gero, alderdi sozialistak edo presidente berak sartu zen, komun elefante katxarroia zaten den moduan, eta nik uste dut txarto atera zaiela egiteko modu hori. Azken filan ikusi dela nor jartzen ari duen neurri konkretuak langileak babesteko eta nor jartzen duen seriotasuna negoziaketa horretan. Eta seriotasuna eta proposamenak bai sindikatuak eta bai Yolanda Díaz ministrak jarri ditu mahai gainean. Eta, hilabete eta 3 aste geratzen dira reforma laborala bertan bera usteko eta legedi berria martxan jartzeko. Eta, esperantza daukagu negoziaketa prozesu horretan, baina ere mobilizazioa behar da hori indartzeko eta lan erreforma hori langileen eskubideak indartzeko izateko. Eta ez orain arte beti ohituta egon gara justo lan erreforma guztiak enpresarioen mesedetara egitea. Eta nola baloratzen duzu koalizioaren osasuna? Gaur bertan Euskadi Irratian entzuten genuen Aitor Esteban Aiotaren legebiltzarkidea esanez, ez zitzaiola arraroa egingo ez, legegintzaldiaren amaieran PSOE bakarrik egotea. PNV interesatuta dago argazki horretan. Unidas Podemos, Elkarrekin Podemos gobernuaren kanpo ustearen argazki horretan. Azkenean asko zerosoa da bere bazkidea den alderdi sozialistarekin negoziatzea, gu erdian baldin bagaude baino. Baina nik uste dut batzutan Aitor Esteban horrelako titular potoloak botatzen dituela, baina ez dago inolako errealitaterik horren atzean. Alderdi sozialista nik uste dut argi daukala. Ezin izango duela berriro bakarrik beraie gobernatzea, eta orduan erabaki beharko du eskuinako alderdi batekin gobernatzea edo ezkerreko koalizio batekin gobernatzea. Eta nik uste dut ikasten ari direla hori Espainiara berriro ez dela bueltatuko eta koalizioko gobernuak emango direla, Euskadin ditugunak bezala. Eta, horrelako tentazio bat guri gobernutik kentzeko baldin badauka, jakin beharko du ere, ze alternatiba dagoen momentu honetan estatuan, Espainiako gobernu baterako, eta, beraiek erabaki beharko dute, baina gure prestutasun osoa programan, daukagun erlazio bakarra alderdi sozialistarekin da gobernu programa, ez daukagu beste loturarik, horretan nahi badute lan egin, gu beti egon gara prest hori egiteko, baina beste gauza edo joku batzutara jolastu nahi baldin badute, ez gara gongo hor, noski. Lan erreforma indargabetzeaz gain, beste adostasun bat ere lortu da, hori izan da Mozal legea indargabetzeko adostasun hori. Hori gertatzen denean, hortik aurrera zein aldaketa emango dira? Nik uste dut berri oso positiboa dela, batez ere manifestazio askotara juten garen ontzat, eta hainbat pertsona kritiko entzat, baina hain zuzen ere demokrazia osoaren zat. Mozal legea oso lege autoritario izan zen, antidemokratikoa, kritikatua izan zen leku eta eremu askotatik, eta nik uste dut emango diren aurrerapausoak, adibidez, manifestazioa komunikatzeko garaian egiten diren aurrerapausoak, adibidez, santzioak edo isunak zure errentaren arabera jarriko direla eta ez izun berdinak jende guzterako edo poliziaren jarduerak grabatu ahalko direla juizio batean aurkezteko. Adibidez, ikusi dugu nola polizia baten hitza balio du gauza guztien gainetik. Alberto Rodríguezen diputatu kargua etxe horretan, ikusi dugu nola inolako probarik gabe bere kargua kendu diotela, eta hori diputatu batekin imaginatu ez, ikusi ditugu hainbat eta hainbat kasu, zenbat herritar estatu mailan eta hemen Euskal Herrian ekiztun izunak eta epaiketak izan dituztela bakarrik polizia bat grabatzeagatik bere jardunan, ez bere eremu pribatuan, hori babestuta dago, noski, baina bere jarduna zergatik ezin dugu grabatu, pentsatzen badugu gidikiri bat eman den, hori salatu izateko. Orduan, gure ustez oso berri positiboa da, orain ikusi behar dugu aprobazio
aprobazio finala, baina buru belarri egon dira gure diputatuek hor, Enrique Santiago batez ere gure diputatua egon dira negoziaketa oso luzeetan, eta berri oso positiboa da bai. Eta urte hauetan zehar, lege honen bidez zigortutakoekin zer gertatuko da? Hori legearen aprobazio finalan ikusiko da, baina egia da pairatu dutenak oso zaila da hori reparatzea. Oso zaila da edozein legean, ez bakarrik honetan. Egia da, reparazio legal moduko bat egingo da, arrazoia zeneukan, egia da hori segurazki pertsona askori ez zaio balioko, baina egia da lege honen erreformaren alde borrokatu dutenen garaipen bat izan dela, orduan, zaituko gara, zentzurretan ikusten dut gizarte moduan hori erreparatzea, baina legalki, segurazki oso zaila izango da zeo zer egitea, igual kasu batzuetan bai, baina momentu honen ez nuke jakingo erreparazio legal bat egon daiteken edo ez. Eskoziara begira ere jarri behar gara ezinbestean, aurreko astean hasitako eta gaur egun ere jarraitzen duen COP26 goi bilera horri buruz hitz egiteko, dagoeneko hartu dira konpromiso batzuk, horietarako bermeak ikusten dituzu? Zaila da, uste dut atzo irakurtzen duela, ez dakit 15 edo 20 horrelako kunbre egon direla, eta konpromesu asko hartu dira, baina gero ez dira bete. Egia da, aurrera pausuak eman direla, hainbat esparruetan, baina adibidez planteatzen zen Pariseko akordioan temperatura igo behar zela mende guztian 1,5 gradu eta lehenengo urteetan gradu bat baino gehiago igo da, hori egia da, serie historikoan konprobatu behar da gradu hori mende guztian igotzen bada edo ez, baina datuak ez dira oso esperantza izateko modukoak, baina pentsatu behar dugu eta borrokatu behar dugu, irtenbide bat bilatu behar diogula sistema honi, ze planeta existituko da, baina zer gertatuko da gurekin, ez dakigu, ez? Eta orduan nik uste oraindik momentua dela sistemari aldaketa bat emateko, kontsumo sistema masibo hau aldatu behar dugu, kapitalismo basati hau aldatu edo honekin bukatu behar dugu eta sistema justu bat, sozial eta ekologikoa eratu behar dugu. Eta horretarako gobernuak aldatu behar dira eta datuak ez dira oso esperantza modukoak izateko, baina hortan egon behar gara, azkenean borroka eman behar da. Energia eta klima transiziorako ildo honetan Eusko Jaurlaritzak hainbat egitasmo ere aurkeztu ditu azken aldian, besteak beste Basque Green Deal, hondakinak gutxitzeko proiektua, baita ere hondakinak berrikalatzeko plantak, parke eolikoak eta barrez. Eusko Jaurlaritzarekin partekatzen duzue ikuspegia gai honetan? Zaila da konpartitzea, zen azkenean beraiek energia berriztagarrien garapena beti jartzen dute enpresa pribatu multinazionalekin egiteko baldi berean jartzen dituzte bi gauzak eta adibidez eta horrekontu negoziaketa prozesu honetan eramango dugu, zergatik ez dugu egiten hori modu publiko eta komunitario baten bitarte, zergatik ez dugu inbertitzen energia publikoan, energia pribatuetan erabiltzen dena, zen azkenean hori ere bai ingurugirako segurazko askoz hobeagoa izango litzateke, baina baita ere hiritarrentzat faktura ez dugu esaten, eta ez dugu populismo egiten honekin, ez dugu esaten doainik izango dela edo, baina segurazki prezio justuagoak lortu al genituen, eta adibidez ez du inoiz hitz egiten Eusko Jaurlaritzak kontsumoaren beherakadari buruz. Behar dugu Euskadiko sistema mantentzeko, beharko mundu osoan 2,7 lurra beharko genituzke. Eta horretaz ez du zer hitz egiten, bakarrik murgiltzen da automobil elektriko baina individualaren garapenean, adibidez, eta esaten ari gara, momentu batean hitz egin behar dugu transporte edo garraio publikoari buruz, eta garraio publiko elektriko eta ekologikoari buruz, eta ezain beste norbanako kotxeari buruz. Existituko dira norbanako kotxeak, baina sustatu behar duguna da transporte edo garraio kolektiboa. Oso zaila da zentzurretan Jaurlaritzarekin politika edo ingurugiroko politiken inguruan adostasunak bilatzea, oso daude orain momentu klimatikoak eskatzen duenarekin.
Inigo Martínez Zatón, Elkarrekin Podemos Igoren legebiltzarkidea, eskerrik asko Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Mi esker, placer bat. Eta tarte bat eta jarraian intzuliko gara solasaldiarekin, gaurko Antania Arriaga eta Oiana Kabellorekin orain arte. Apa, Mikel naiz, Rodeo taldetik, eta gaurko hontan gure Prometeo 2 abestian bideoklipa aurkeztean ator. Prometeo 2 aurten kaleratu duen Prometeo single bikoitzan bigarren zatian bideoklipa da, eta bueno, Hamaika Telebistan, bizi musika saioan edukiko zu ikusgai. Hemendikan, gonbidatzen zaituzte danok, saio hori ikustea eta jarraitzea. Eskerrik asko!
Eta egunero legez, solasaldiari bide emango diogu, eta horretarako gaurko gonbidatuak dira alde batetik Tania Arriaga, eguerdion. Eguerdion. Eta Oiana Cabello baita ere, eguerdion. Eguerdion bai. Teknologia eta aurrak eta teknologia gai horri helduko diogu lehenik eta behin, ez da gai erreza ez, erpin asko bai ditu, eta izan ere Max Sonrisas elkarteak egindako ikerketa baten harira hitz egingo dugu honen inguruan, izan ere mugikorra ez duten aurrak nolabait baztertuta sentiarazten direlako klasean, ez dakit ikerketa bat beharko den hori jakiteko edo nahiko logikoa ere gertatu daitekeen lehen hezkuntzako umez ari gara, eta hor ere badago ez, eztabaida. Zein da adin gomendagarria ume batek mugikorra izateko, ez? Noiz oparitu mugikor bat ume bati? 9 urte, 10, 11, zein izan daiteke hor langa? Errealitatea da, gero eta gehiago, 9-10 urte artean hartzen dutela lehenengo mugikorra, baina bai, Osasunaren mundu erakundearen arabera eta publikatu dutenaren arabera 14, 15, 16 urte bitartean esaten dabe, ja nerabe direnien gitxi gora bera tresnak eta gaitasunak deukielako erabiltzeko ez bakarrik mugikorra baizik eta ja teknologia, sare sozialak eta mugikor batek atzin dakarren guzti hori kudeatzeko, ez? Baina bai egia esan realitatea hori da, ez? Gaur egun 9-10 urtegaz ja esan daigun, euren mugikor propioa deukiela. Ze, 2 urterekin gurasoena erabiltzen dabe. Hori beste kontu bada, pantaien mundu horretan murgilduta dauzela umiek, urte bete, 2 urte eskasekin, ez? Eta, ikerketak egiten ari dire horren ostekoan eta ondorioari buruz, ez? Eta egon, badauz, hori da, mugikorrek gero zer dakarren, ez? Erabilera, sare sozialak, sare sozial horretxek dakarren bazterketa mugikor bat ez badauk. Gaur egun harremantzeko modu edo geratzeko modu edo zer da, guk bai, nagusizepe bai. WhatsAppetik, telefono dei gitxi egiten dugu, orduen, karo. 9 urtegaz, ume batek, klasien, bera badan bakarra, mugikorrik ez dekona, gure barik modu naturalin esan daigun, edo ez naturalin, ez litzek izan beko naturala ez, baina zelan bait, baztertute geratuko daia talde horretatik. Bai, oso zaila da, honen aurka egin nahi duten gurasoentzat, ez, errealitate honekin topo egitea, ez, azkenean egia da, bakarra izango da klasean mugikorrik gabe egongo dena, ez, eta azkenean presio horrek zuri ere malgutasunera bideratzen zaitu nola baita, ez, horri aurre egitea oso zaila da azken zeinean mundu guztiak baldin badu mugikorra geroz eta azkarrago. Tania, nola ikusten duzu egoerazuk? Bueno, nik uste dut, ez dakit, egia esan da arazo honen lehendabiziko urteetan gaudela. Esan nahi dut, smartphoneak edo erabiltzen hasi ginen duela ez horren beste, 2010an oraindik ere Blackberryak eta erabiltzen ziren. Esan nahi dut, aplikazioen boom hori gertatu da azkenengo 10 urtetan, 10, 11, 12. Oso denbora gutxi da erabilera hori ikasteko. Esan nahi dut, guztiok gizarte gisa beharko dugu askoz denbora gehiago, iruditzen zait niri, kontu hori guztia arautzeko. Eta ez soilik, enaiz soilikari zera aplikazioen araudiari buruz, hau da, ez dakizein erabiltzeko 16 urte baino gehiago behar dituzula, edo hau eta beste, baizik eta gizarte gisa konbentzio horiek edo hitzarmen horiek eraikitzeko. Ez dakite ongi azaltzen ari naizen, baina esate baterako guztiok ulertzen dugu zergatik 10 urteko neska edo mutil bat ez den sartzen apostu etxe batean jokatzera, ez da? Ulertzen dugu, txikia dela eta ezaio, atean egonen litzateke edo norbait badago edo kamarera edo ez da nor, esanen dio, aizu, txikito, segi kanpora, ez da? Eta gizarte guztiak gainera ikusiko luke gaizki, auzokideek erreren lioketen irakasleari, pitipipata. Zer gertatzen da? Orain momentuan, gauza hauek guztiak telefonoan egin daitezkela eta gainera, ez dakize puntura arte, ez ikusiarenak egiten dugu. Baina uste dut denboraren poderioz gauza horiek guztiak, ez dakit, barneratuko ditugula eta txikiek ere ulertuko dutela hori ezin dutela egin.
Nahi dut, inork behar bada ez dio esan behar, haizu ez zaite pornoan sartu. Bai, zeren eta poliki-poliki hori zabalduko da. Kontua da, 10 urte besterik ez direla pasatu, eta orduan lehendabiziko txantan hortan dauden txikiak, antxas Kastilla, ez dakite, gurasoek ez dakite, irakasleok ez dakigu, aurrek ere hartzen dute eta, baina, bueno, nik pentsatzen dut, baikorra naiz, denboraren poderioz, gizarteak poliki-poliki, baldintza horiek, hitzarmen horiek, eta arau horiek jarriko dituela. Hola, xe ikusten dut. Bai, izan daiteke, igual, normaltzen joango dala, egoera hau. Eta, bueno, bai, zuk esaten zendunan ariren ikusten dut, bai, arazo goiztiarra da oraindik ere, eta, karo, hasi dira bai, nik uste dut guraso talde batzuk hasi direla ohartzen horrekin, eta hasi dira baita ere antolatzen, eta mugikorra izan beharrean umeak, euren artean hitz egiten, eta 9 urterekin mugikorra izan beharrean, badaude beste gailu batzuk, erlojuak edo direnak, komunikatzeko edo deitzeko edo gurasoari abisatzeko edo balio dutenak, eta nik uste dut hori zuk esan duzunen arire joango dela gizarte arau horrek lantzen joango direla, apurka-apurka joango direla sortzen. Bai, esan dut, arazoak suertatzen diren heinean, eta identifikatzen ditugun heinean, eta egia da, duela 6 urte ziurrenik arazo horiek ez ziren existitu, edo existitzen ere ziren egiten. Orduan, identifikatzen ditugun heinean, pazientzia pixkatxo batekin hartu beharko ditugu gauzak eta konpondu, ez da? Kontua da, pixkat momentuan harrapatzen bazaitu, bildurgarria dela, ikusten duzulakoz, zure semea baztertua dagoela, edo zure alaba dagoela erabaten gantxatua, eta bazkarietan ere ez duela buru altxatzen, eta baina, hori larria da, baina iruditzen zait, poliki-poliki bideratuko dugula, ezta? Beste teknologia guztiekin gertatu den moduan. Irratia, telebista, zenbat ordu sartzen genituen guk telebistaren aurrean, eta ama eta aita etortzen zen ziren, eta izue, venga, altxa, ezakit zer, zoazte jolastera. Garai hartan zenbat ordu sartzen dituzten aurrak telebistaren aurrean. Bueno, poliki-poliki, sortuko dira gauzak. Bai, erronka handia dago gai honekin lotuta. Baita ere, erronka Euskal Eskolari dagokionean, ez da bai da piztu da azken aldian, eta manifestazioa izan da larun batean. Entzun dezagun Iñigo Martínez Zaton Elkarrekin Podemoseko legebiltzarkidea. Bueno, ezinbesteko garrantzia dauka, ze justo gainera ostiralean eratu zen Eusko Legebiltzarrean hezkuntza sistema birmoldatzeko ponentzia, sortu zen ostirale, eta justo larun batean hezkuntza publikoaren aldeko manifestazioa burdu zen, manifestazioa arrakasta handia izan zuen, 3 lurraldeetako hainbat eta hainbat pertsona bildu ginen hor Bilboko kaleetan, eta hezkuntza publikoaren hizkuntza publiko ardatza izan behar dela hezkuntza sisteman, euskalduntze prozesuan eta baita ere inklusioan gauza horiek aldarrikatu ziren Bilboko kaleetan eta horregatik ere bai gehitu ginen manifestazio horretara bai. Hori Iñigo Martínez Zatonen hitzak eta ez dakit larun batean izan zineten manifestazio horretan, Euskal Eskola Publikoaren aldekoa. Nahiko jende bildu zen beharra dago. Eta hori Euskal Eskola bakarra, publikoa, euskalduna eta inklusiboa eskatzen aritu zirela. Besteak beste, itunpekoetan jartzen dute fokoa, segregazioari dagokionean. Nola ikusten duzu zuek gaia? Hemen ere erronka dago, ez nola heldu honi? Zer egin itunpekoekin? Nik uste dut zer egin barik, gakoa igual nire ustez da, nola egin. Nahi dut esan, publiko eta privatizazioaren aurkakotasun hori edo eztabaida hori urteak dira entzuten ari garena, eta Euskal Eskola Publikoaren aldekoak nik uste dut gaur egun gizartean gehiengoa direla, eta aldarrikapen hori gero eta indartsuagoa dela, ez? Baina, klaro, eskola publikoa zein eredutakoa edo zelako eskola publikoa, eta zergaitik daude oraindik itunpekoak, zergaitik sortu ziren itunpekoak. Ados,
Euskal Eskola Publikoan lekua edo umeak hartzeko lekua badaude, itunpeko hori lerro barririk zabaltzeko baimenik ez emateko, bale, ados, baina publiko eta privatizazioen arteko hori, eztabaida hori egon behar badan gainditu behar da momenturen baten, eta guazen eztabaidatzera zelako eredua nahi dugun. Nola egingo dugun Euskal Eskola Publikoa izan daien lurralde guztiena eta hezkuntza eskumena duten lurralde guztien artean batu eta erabaki norantz joko dugun eta orain arte ikasi dugun herrigintzatik eta hezkuntza sistematik irakaspen horrek biak igual ustartu eta bideratu etorkizuna, ez? Osea, hori da, etorkizunera begira jarri. Orain dela, ez dakit, 30-40 urteko eredutik gatoz, zaharkituta geratzen ari da. Ikastolak sortu ziren, zerbaitengatik sortu ziren. Gainditu da arrazoi hori edo behar horiek gainditu dira eta Euskal Eskola Publikoak bere egin alditu, bueno, guazen pausoak ematera, aurrera begira. Baina egia da eztabaida honetan aurrez aurre jartzen direla, ez? Eskola publikoa eta ikastolak. Tania, zure ustez termino horietan eztabaida eman behar da? Ni bat nator zurekin. Ez dakit, nik nituzke iruditzen zait sobera ez dakit kontekstutik edo testuingurutik kanpo gelditzen dela. Eta gainera iruditzen zait nolabait komunitate berekoen arteko eztabaida edo ez dakit ezin egona sortzen dela. Nik uste dut baita ere begiratu beharko geniokela esate baterako opusek, ni Nafarroatik nator, eta han ikastolen arazoa baino, nik ikusten diot arazoa gisa hortako sektek dituzten eskoletan ikusten dut arazoa, ez? Eta nola eskola edo kolegio horiek diruz laguntzen ditugun guzion diruarekin. Orduan, parekatzea opuseko eskola horiek eta ikastolak, ez dakit, iruditzen zait, hoxe, testu ingurutik kanpo ateratzea. Eta pena handia ematen dit. Iruditzen zait, komunitate berberan gaudela, eta zuk esan duzu moduan, bilatu beharko genukela hortik edo modelo hori, eredu hori aldatzeko beste bide batzuk, eta ez konfrontazioarenak. Egia da baita ere, badirela zenbait ikastola, aurrekoan ikastolak eta ikastola daude, hori ere esan beharra dago, eta egia da, zenbait ikastolei helduta, zenbait oso ez dakit elitista direla. Eta zenbait elite ere bai mantentzen dituztela denbora guzian hor. Nien naiz hemengoa, baina esan nahi dut, hemen lanean hasten bazara, bere alaxeo hartzen zara, zenbait zure lagunen edo langileen artean, eta askotan zuzendarien artean, guzia joan direla ikastola berberetara, ezta? Eta hori da, eliteen nola mantentzen diren denboran, jende berbera, eta behar bada, Bizkaian hori gertatzen da. Baina hala ere iruditzen zait oso, ez dakit, hori testu ingurutik kanpo eta horiek direla ziurrenik 3-4 ikastola eta ez dakit zenbat ikastola egonen diren orain momentuan ez daterako Bizkaian, baina ez dut uste guziak hain elitistak izanen direnik. Baina egia da, hori, segregazioa bultzatzen dutela, ez dakit, ez ikastolak, baina bai eredu honek bai bultzatzen duela hori, eta poliki-poliki hori gainditu, independentzia lortu, eta gure eskola publikoa izan beharko dugula, ez da? Eta ez gizun baten, hori, zukin ezun modun indarrak batute eta ez banon dute. Denbora gutxi galditzen zaigu solasaldiarekin amaitzeko, baina azken gai bati ere helduko diogu, eta hori da abiadura handiko trena, nola ez, azken aldian berriro ere piztu baita eztabaida honen inguruan, adierazpen batzuen harira, intzuzen, Andoni Artuzarrek, Euskal
Alderdi Jeltzalearen Euskadi Buru Batzarreko presidenteak esandakoen harira, eta ez soilik hori baizik eta baita ere, adostasun batera heldu direlako, behin-behinean Basaurin eta Gasteizen geltokiak egiteko. Iñaki Arriola sailburua ere entzungo dugu, beraz hortze Andoni Ortuzar eta Iñaki Arriola hurren ez hurren. ¿Cuándo vamos a poder disponer de una infraestructura en la que hemos gastado tantas energías y tanto dinero y que ahora es pues poco menos que un bidegorri? Las vías no están puestas, los trenes no funcionan por ahí, tenemos hecho todo el tramo guipuzcoano, pero no hay unión con el tramo vizcaíno, no tenemos unión con la meseta bien hecha con Burgos. Esto es un auténtico desastre, ha sido lo del tren, ¿no? Abiadura handiko trena proiektu ezinbestekoa da, eta zuzenean egongo gara bere eraikuntzan. Bai Bilboko sarrerako obretan eta baita Gasteizko sarrerako obretan ere. Hori da ministrarekin lortu dugun akordioa gaur. Hortze entzun duzue Ortuzar eta baita ere Arriola sailburua. Tania, ez zenituen entzun da, ez da, Andoni Ortuzarren hitzak, zer iruditu zaizkizu? Ez, hori bidegorriarena, nik uste dut guztiok pentsatzen dugula, noizbait erabiliko dugula hori txirrindulaz joateko, ez da? Karo, 40 urteia kontu honekin, ni bat nator. Behingoz, Ortuzarrekin, eta egia da bidegorria dirudiela. Baina, nik ez da izegatik ez dituzten hasieran txirrindula elektrikoak edo bizikleta elektrikoak jartzen, eta Donostiraino iristen danari saria. Edo, ez dakit, ETB-ek edo ikusi 11 telebistak ere bai egiten alduzue horrekin programa polit bat, alako txapelketa bat. Ez dakit, dana da, segere jarraitzen duzu irakurtzen honen inguruan, eta duela ez horren beste, honek Tapiak esan zuen, bazela eredu energetikoa aldatzeko lehendabiziko urratsa edo urratsi garrantzitsuena. Eta irakurtzen duzu hortik, eta, beste kontu bat, Basauri, Gasteiz eta Bilboko alkateei ez zietela ezertxo ere esan. Eta jakin dute edabidetatik. Mesedez, baina, zer demontres gertatzen ari da honekin? Zergatik da hain desastrosoa. Edo farra egiten duzu, edo negarra egiten duzu, edo aserratzen zara, zer demontres da, zergatik egiten dute horren gaizki. Idatzi dut Googleen, zergatik horren beste denbora honekin. Zergatik. Eta hor daude kontuak, Madrilek ez diola ematen, besteak, ez dakit, nik egia esan da, beti urrutitik ikusi dut kontua, baina, bizikleta elektrikoa erosten dudanean, saiatuko naiz, bidegorria erabiltzen. Baina, hala eta guztiz ere, oraindik ere, estatuko aurrekontuetatik, dirutza jasotzen jarraitzen du, abiadura handiko trenak bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita Nafarroan, ere? Estatutik helduko den inbertsioetarako diruko partidarik handizena, abiadura handiko trenarentzat izango datorren urtean baita ere, eta baita nahiak dino moduen, ez hau, honek ematen du zergaitik hori da, nun dau, nik uste dut, bien adierazpenak entzun da gero, argi dago, ez, nork jarriko duen medaia edo nork egin du azkenean, hau amaitzen denean, desastre bat bada ere, hau amaitzen denean nork egin duen, ez, igual borroka horretan hasita daudeon, ez dakite, baina egia esan noizko zan, bukatzeko 2016, 2022, 2027, nik ez dakit inoiz hau amaituko den, baina erabilidan dirutza horrekin nik uste dut ikerketa pilo bat egin zitezkela osasunean eta behar den guztian hainbeste erabiliko dugu tren hori nik Gernikatik, Bilbora joan beharko dut, gero Donostira joateko. Hau da, ametik ara eta handik ara. Kotxearen erabilera edo autopistaren erabilera saiestuko da hainbeste? Nik ez dut uste. Eta ganera, orain dela, hori saltzeatzen eta begiratzen duzu, eta orain dela hile batzuk ere esan zuten, aipatu zuten, hasikerako azpiegitura horrek ja, sarkituta geratzen ari direla, eta berriztu egin behar direla. Noiz amaituko da, ez dakit. Etenik, amaierarik badeko obra honek, ez dakit. Eta bitartean, Glasgown, Eskozian, ospatzen ari den goi bilera horri helduta, edo horretik ere, izan ere klima larrialdia, azken aldian agenda guztietan agertzen den gai bat da. Larunbatean justizia
jasangarri gisa, aurkezten dute abiadura handiko trena, alternatiba gisa moduan, eta ez dakit norbaitek horren, Gurea, ez dakit, ez da izango abiadura handiko trena ere, ez? Hartuko duen abiadura ez da, heltzen abiadura handiko tren batek hartzen duen horreri orduen, eta ganera hori, ez? Balitz, ez dakit, trena hartu eta Parisera zoazela, edo ez dakit, Bruselasera, edo Madrilera, edo Sevillara, bueno, igual irten bideren bat eukiko leuken, baina Donosti, Bilbo eta Gasteiz lotzeko? Aipatzekoa baita ere orain arte Euskal Herriko paisaian izan duen eragina, ez? Oso agerikoa da. Pentsatzen ari nintzen hortan, justun. Gauza bera aurreko batean, ez dakit norekin ari nintzen izketan, LED argiei buruz. Eta antza, askoz energetikoki hobeak dira erabiltzen dituzunean, baina antza oso kutsagarriak omen dira. Hori entzuna dut, eta sortzeko ere bai sekulako energia eskatzen dutela. Orduan, hor, ez dakit, onartu beharko dugu plaga bat garela, oso zaila dela plagari buelta ematea eta plagaren aldetik, plaga baten moduan ez funtzionatzea, baina mesedez, diskursuaren aia da, ez dakit, mingarria. Orduan, zergatik ez dira behingoz esertzen eta behingoz gauza pixkatxo bat ongi egiten? Gai ez badira, HTA edo gisa hortako mobidaren bat bukatzeko, nola aldatuko dute eredu energetiko guztia? Nola aldatuko dute, zer eginen dute? Benetan, nina jola urtek, gazteagoan nintzenean uste dut baikorragoan nintzela zentzu honetan, baina ikusten dut ez dutela fundamentu askorik, ez dutela gauzak behar bezala egiten, orduan, ez dakit, benetan oso itxura eskasa hartzen dut. Ikusiko dugu nola maitzen den guzti hau. Tania Arriaga eta Oianak Abello, eskerrik asko gurean izatagatik beste behin. Hori da. Eta tarte bat eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suárez nakidaren eskutik. Ondo izan? Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gozari modura, zun modura.